Esa oskue, egongo dala recibimento ona, baina ez dugu pentsa baino ona izango zala, ez? Ja, ordu bat eta piku harina etorri gainenien, eta gero ja partidu hasi baino lehen hasi die animetan, eta partidu guztiz egon die. Ez pasen zen holan, seguru, bate paino gehiago, bezu behatu ingoa behen, asko kantzau die, asko korrikan jabe, eta batzuetan buruek emototzu aukeri segitzeko, baina buruek ez da benen aukerak emon, korputzek eta hankape geratu jendie, eta gaur ez da izen nolan. Baina arte, azte buru hona izen da ez, eguaztenien hasi zan, zeltaz, gero barizekuen empatoia ben Zaragozak, gero bebai Mallorca galduen jau, bebai Deporre galduen jau, azte buru oso ona, doi ez, bizer zepazetan dan beste bizer eta aztelenien beste talde bisekin, eta, bueno, baina badakigu, ondino lau puntu deko gule behatuko taldiaz, eta ondino geixa eta bidala, ez? Beste mengo partidu dira ebasi bida, lehenengo Granadako partidu pentsau bida, eta han bezo zertara bida. Eta lamaitu eta ez da behatu bidatzen zinue, ze bestelan badizu zerpazetakun guri, ez? Ten zinue behatzen dugu, eta azkenean pentsatzen dugu, irabaztia dauela, ez dekola importantziak partiduek, ez? Eta beti esan dugu, ez? Osasunak, olako partiduetan beti geixa emoten dabela, ez? Eta gaur ikusi da.